Kontratu motak asko simplifikatu dira azkenengo erreformaren ondoren, eta batez ere aipatu genitzake hiru mota edo, kontratu mugagabea, gero aldi baterako kontratuak eta prestakuntza kontratuak. Baina, gero aldi baterako kontratuak bi kasutan egin daitezke, bata da produkzioaren gorabeherengatik eta gero ordezkatzeko kontratuak. Eta gero prestakuntza kontratuak esan daitezke alternantzian, hau da ikasten eta lanean dagoen ikaslearen kasua, eta lanbide praktika eskuratzeko kasu honetan, prestakuntzarik ez daukaten pertsonek aukera daukaten lanaren bitartez, nolabait esateko kalifikazio bat lortzeko. Gero kontratuak bonifikatuak izan daitezke. Bonifikatuak izateak esan nahi du hobariak dauzkala, adibidez, gizarte segurantzaren kuotetan edo beste kasu batzutan, ez dakit igual diru kontuak edo indemnizazioak modu batekoak edo bestekoak izan daitezke, baina orokorrean gehienetan gizarte segurantzaren kuotetan hobariak izaten dira. Eta hor zerrenda luzea da, iraupen luzeko langabeak adibidez, edo ETT baten bitartez kontratatzen badira langile batzuk, edo desgaitasuna dutenak, edo jubilazio partziala, horrelego kasuan, anitzak dira kasuak. Kontratuaren amaierari dagokionez, gerta daiteke norberaren iniziatibaz, beste enpresa batera, beste lanpostu batera oazelako, kasu horretan 15 eguneko aurreabizua eman beharko litzateke, kontratuaren epemuga betetzen dalako ere gerta daiteke, kontratua bertan bera geratzea, azken batean kontratua 6 hilabeteko kontratua egiten badigute, eta 6 hilabete horiek pasatzen direnean, kontratua bukatu egiten da. Kasu horretan, 12 eguneko kalte ordaina jasoko luke langile horrek, ondoren egongo litzateke kaleratze objektiboa, kaleratze objektiboak 20 eguneko kalte ordaina jasotzeko eskubidea ematen dio langileari, eta horrez gain langabezi prestazioa jaso dezake. Kaleratze objektiboa gerta daiteke hainbat egoeratan, enpresa ekonomikoki ondo ez doanean, edo lanpostu bat soberan dagoenean, horrelako kasuetan. Bestalde egongo litzateke kaleratze disiplinarioa. Kaleratze disiplinarioa gertatzen da langileak hanka sartu duenean edo zerbait txartu egin duenean eta zigorra jasotzen duenean, kalte zigor oso larria edo egin duenean. Kasu horretan ez litzateke kalte ordainik egongo, baina langabezi prestazioa jaso dezake langile horrek. Gero egon liteke kaleratze kolektiboa, ere izenez ezagutzen duguna, kasu horretan soldatak ordaintzen dituen afogasa izango litzateke langile horiek langabezira joaten diren bitartean, eta gero ere gerta daiteke epaia kontratu bat amaitutzat ematea. Hori esan nahi du, pentsa dezagun, adibidez, langile batek egoera jasanezin bat pairatzen ari dela lantoki batean eta bere kabuz, bere iniziatibaz esaldi egiteagatik, bestela ez luke jasoko langabezi saria, eskatzea salatzea egoera hori eta eskatzea epaileari kontratu hori iraungitzat emateko. Eta kasu horretan langabezia jaso lezake. Gero kaleratzearen kontrako epaileak ere izan daitezke bidezkotasuna, epaileak esatea kaleratze hori bidezkoa izan dela, kasu horretan aldi baterako kontratuetan 12 eguneko kalte ordaina egongo litzateke eta kaleratze objektiboetan 20 eguneko kalte ordaina. Gerta liteke ere epaileak ebaztea kaleratze hori bidegabea izan dela eta segunetan noiz sinatu den kontratu hori kalte ordaina izango litzateke 55 egunekoa edo 33 egunekoa. Eta gero kaleratze hori nuloa izango balitz langilea berronartu beharko litzateke.